Hace más de 60 años, en un barrio que apenas despertaba entre calles de barro y esperanzas, nació un proyecto. Un proyecto sencillo, pero inmenso. Ofrecer una oportunidad. Una puerta abierta al futuro para aquellos jóvenes del barrio de Otxarkoaga. Eran los años 60, que sin títulos ni horizontes claros necesitaban que alguien creyera en ellos. Testuinguru zail hartan, asaldatutako zonalde horretan, pertsona talde batek ekitea erabaki zuen. Talde horren buru Ondiego Bergizes erretorea zen, pertsonengan fede sutsua zeukana. Berarekin batera 10 pertsonez osatutako talde trebea zegoen, eta horrela hasi zen proiektu berezi honen ibilbidea. Denboran aurrera egin ahala, pertsona erlijiosoak, bolondresak eta auzokideak ere gehitu zitzaizkion arestian sortutako talde berezi horri. Sustrai horietatik Otxarkoaga Lanbide Eskola loratu zen. Elkarlan horren leloa zen. Pertsona bakoitzak aukera bat behar du eta hezkuntza bizitza aldatzeko bulkada izan behar da. Desde sus primeros talleres, la escuela se fue convirtiendo en un refugio y una plataforma. Aquí se aprendía un oficio, sí, pero también se aprendía a confiar, a esforzarse, a descubrir que uno vale más de lo que cree. Con el paso de los años, el mundo cambió. Cambios educativos y sociales. Las leyes educativas se transformaron, llegaron nuevos retos, nuevas formas de entender la enseñanza. Y, fieles a su espíritu original, la escuela supo adaptarse. Porque, como decía don Diego, a cada pantorrilla su pantalón. Esaldi sinplea da, baina filosofia oso bat biltzen du bere barnean. Egokitzapena, aniztasuna, inklusioa eta pertsona bakoitzarekiko errespetua. Ikasle bakoitzak dauzkan behar eta premiei egokitutako eskola da gurea. Lege aldaketa bakoitza, hezkuntza erreforma bakoitza, gure zimenduak birpentsatzeko aukera bihurtu dugu. Así, aquella pequeña escuela parroquial del barrio fue creciendo. Primero como un faro para Otxarkoaga y más tarde como un referente para Bilbao, Vizcaya y más allá. Hoy, por nuestras aulas pasan jóvenes y adultos de distintos barrios, pueblos e incluso países. Una comunidad diversa que mantiene viva la esencia del origen: educar para transformar vidas. 90eko hamarkadan, EPOk lanbide heziketako zentro izateari utzi zion. Otxarkoaga heziketa zentroan pertsona da erdigune eta ardatza. Inklusioa eta aukera berdintasunaren alde lan egiten da, eta mundu justuago bat eraikitzeko gai diren pertsonak prestatzearen alde. Detrás de todo ello, sigue habiendo lo mismo que hace más de 60 años, personas comprometidas. Personal docente y no docente, educadores, personal de apoyo, hombres y mujeres que cada día continuamos la tarea que inició aquel grupo fundador, con el mismo espíritu, con nuevas herramientas y con la convicción de que educar es creer en el otro. Otxarkoagako lanbide eskola historia bizia da. Proiektu bizia. Ilusioz, esfortzuz eta hazteko gaitasuna ehunduz sortutako istorioa. Gaur, aurrera begira jarraitzen dugu. Oinak orainean eta begirada etorkizunean. Belaunaldi bakoitzak gogorarazten digulako proiektu hau ez dela eteten, ez dela amaitzen. Taupadaka jarraitzen duela ikasgela bakoitzean, Tailer bakoitzean, begirada eta bide bakoitzean. Más de 6 décadas después, aquella semilla plantada por don Diego y su equipo sigue dando fruto. Un fruto que crece y se renueva con cada alumno y alumna, con cada persona que trabaja en la escuela, con cada paso compartido. La historia continúa y lo más hermoso es que la seguimos escribiendo juntos.